Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongitorri bigarren kafera. Hasiera iluna izan du azaroak eta guk zuen eguna alaitu. Nahi dugunarren begi bat Valentzian dugu. Bertara joan dira 100 suhiltzaile ego Euskal Herritik. Euskal Herriko txoko askotan ikusi ditugu asteburu honetan elkartasun keinuak. Materiala biltzeko deia, garbiketa lanetara joateko brigadak, donazioak, argi dago herritarrek laguntza helarazi nahi dietela Valentziarrei. Bai, ilun hasi dugu azaroa. Horregatik erabaki dugu gaur maite duten saioa izango dela. Maitasuna adieraztea ez delako soilik San Valentin egunean edo gabonetan egiteko zerbait. Beraz gaur tarte luzeagoa eskainiko diogu maite ditugun gauzei. Maitasuna edo bai baina zein da gutaz kantatzeko ordaina. Adibidez, maite dut kazetaritza. Maite dut nire hizkuntzan kazetaritza egiteko aukera izatea. Eta maite ditut guk gaur egun hori egin ahal izateko esi, sabai eta muga guztiak gainditu zituztenak. Gaurko egunez hiltzen horietako bat, Jean Iriart Urruti. 1915ko azaroaren lauan Jean Iriart Urruti lehen euskal kazetarietako bat Azparnen hiltzen, apaiz eta idazle hau euskalduna astekari elebidunaren sortzaile eta zuzendari izan zen eta kazetaritza artikulu ugari idatzi zituen bertan. Koldo Mitxelenak prosaren maisutzat jotzen zuen, are gehiago, lehen euskal kazetaritzat jo zuen Piages Lafietek. Ben Nafarrarekin lapurteraz idazten zuen. Jan euskaraz nahi dugu hitz eta jola, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galero iraba. Maite dut gure hizkuntza, maite ditut euskarazko hitzak, berbak, eleak, mintzoak, maite dut nire ingurukoak euskaraz hitz egiten entzutea bai. Euskara hutsean ezitakoak eta baita gerora ikasi dutenak ere. Eta bereziki maite ditugu hizkuntzaren alde buru belarri lanean ari direnak. Eta adibide ezin hobea dut hemen. Gaurko egunez, 1979ko azaroaren lauan, Euskal Herrian euskaraz mugimendua sortu zuten. Durangon egin zuten aurkezpena eta sorrera dokumentua aurkeztu zuten. Bertan besteak beste honelakoak zizkioten. Euskararen aldeko talde eragileak sortu behar direla pentsatzen dugu. Euskara espezifikoki diglosiatik eta eriotzatik salbatzeko. 45 urte pasa dira egun hartatik eta mugimendua eraldatzen joan da hamarkada hauetan. Gaur horri buruz gehiago jakingo dugu. Putzu sakone eta ilun bat zen. Euskara putzu sakone eta ilun bat zen. Eta zuek denok urkazi bat atera zen uzten handi neke. Eta zuek denok urkazi bat atera zen uzten handi nekez. Maite dugu bertsolaritza. Gipuzkoako bertsolari txapelketako azken final laurdena jokatu zen atzo Tolosan, eta beraz osatu da final aurrekoetan arituko diren bertsolarien zerrenda. Zuzenean sailkatu dira Alaia Martin Etxebeste, Beñat Gaztelumendi Arandia, Unai Mendizabal Jauregi, Oiana Iguaran Barandiaran eta Nerea Elustondo Plazaola. Beste 13 puntuazioz sailkatu dira, ikusiko dugu zer gertatzen den. Begira, gaurko egunez 1989an zendu zen Inazio Izmendi Basarri, Gipuzkoar bertsolaria, kazetaria eta idazlea, 20. mendeko bertsolari nagusitakotzat hartua. Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia birritan irabazi zuen. Hauetan milaka jende sartua zaigu kanpotik. Gorrotoz inoiz ez de
Eta gaurko egunez duela 2 urte zendu zen Jean-Pierre Mendiburu Etxeberri eletar bertsolariak. Bat-batekoan ez ezik bertsopaperak idazten aritu zen eta hainbat sari irabazi zituen alor horretan. 81 eta 84an Nafarroako bertsolari txapelketa irabazi zuen. Beste maite dut bat. Maite ditugu euskararekin ez ezik beste hizkuntzekin ere magia egiten dutenak. Gaurko egunez hil zuten Nadia Anjuman, Afganistandar poeta eta kazetaria, 2005ko azaroaren 4ean. Emakumeek idaztea eta irakurtzea debekatuta zuten herrialdean, Anjuman beste hainbat emakumerekin biltzen zen jostun eskolan, literatura ikasteko. Goli Dudi liburuan Afganistanen emakumek jasaten zuten errepresioa kontatu zuen. Bere senarrak eta haren senideek kolpeka erail zuten. Barram Saidek bikotearen semeak 6 hilabete zituen heriotzaren unean. Cuando me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños. Eta gaurko egunez jaio zen Maria Antonia Salva, 1874ean. Mallorca idazlea, olerkaria eta itzultzailea izan zen. Askoren ustetan, katalanezko lehen emakume poeta. Paisaia landu zuen bereziki bere lanetan. 1903 urtean, Palmako Les Fires i Festes literatur lehiaketan saritu zuten Joc de Nins poemarekin. Jatorrizko lanaz gain itzultzaile lanak ere ipagarriak dira. Frederic Mistralen Le Île d'Or eta Mireia, Francis Jamesen Le Diorskis Christiansk, Alessandro Manzoniren Els Promesos eta Santa Teresa del Niño Jesusen lanak idatzi zituen, itzuli zituen. Llucmajor herrian, Mallorcan, monumento bat dago bere omenez. San Buenaventura komentuko plazan. Neskato txiki bat da, 2 mototxa dituena. Les espines saben que els meus colors sempre deixen ferides, pobrets no ho poden evitar. Si el que vols és la flor, t'hauràs de punxar. Segiago maite dugu, zientzia, adibidez. Gaurko egunez, 1879an argitaratu zuten Nature aldizkariaren lehen alea. Norman Lokierrek aldizkari zientifiko berri bat sortzea erabaki zuen. Eta lehen ediziotako asko, Isha Club izeneko talde bateko kideek idatziak ziren. Baina zertzen Isha Club? Bantza denez, zientzialari talde bat, beren garairako sinesmen zientifiko liberalak, aurrerakoiak eta polemiko xamarrak zituztelako ezagunak. Zientzialari gehienentzat Naturen argitaratzea lorpen handia da. Aldizkariak berrikuspenerako bidaltzen zaizkion artikuluen 185 inguru baztertzen omen ditu. Argitaratu dituzten artikulu ospetsuen artean honakoa bedaude. James Dewey Watson eta Francis Crickek 1956an Elize bikoitzeko DNA-aren egitura aurkitu zuten eta bertan publikatu zuten. Eta 1985an Pegasi B lehen exoplanetaren aurkikuntza argitaratu zuten. Now let's go back to the start. Running in circles, coming in tails, heads on the sides apart. Nobody said it was easy. Hola bai, doinu goxo hauekin maite dut. Irratsaio hau egitea. Zer dugu gaurkoan inigo? Maite dugu, Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde. Gaur txiri buelta mateko presetorriko da gure kolaboratzailea barra. Euskal Herrian Euskaraz ekimenaren 45. urte hurrena ospatuko dugu Joseba Alvarez, Sugoi Etxarri eta Intza Gurrutxagarakin. Eta bakizu zer maite ditugu baita ere, telesail eta pelikulak. Eta astelenero bezala, gomendion zerrendatxoa osatu dugu gaina puri-purian dauden telesail eta pelikulen zerrenda. Eta kontutxo gehiago, kafea prest dugu. Entzuleo kazaroak lauditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin, jaun Andreok, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin June Romatet Ibargurenen look berdin-berdina, dakarren Goiuri Ezeizarandi egunon. Ez da egia. Biak bota beltzak, galtza bakeroak, eta mangaluzeko kamiseta beltza. Ara. Neria bodia da. Bikiak gea. Igualak. Flekillo Bai. falta zaizu. Twin Melody zarete pixka bat. Kristau finak. Zarete zuek. Bueno, egingo dugu TikTok bat. Hori da. Egunon, Goiuri! Egunon. Eta izketan ari zaizuena, Inigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 852 garrena du, azaroak 4, goizak 10 eta 17 minutu, zuek 1003, baina tira horrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan gabiltza hemen. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Eta mentxe Ander Zubilegaren Sky is in Bloom kantuarekin, Sky is in Bloom kantuarekin, abiatuko dugu gaurko bigarren kafea, eta maite dutekin jarraituko dugu. Baina gautzat esango dizuet, hemen dagoeneko notak jarri dizkiete gure dantzei. Abai? Goiuri 10, Inigo 8 eta June 7. Bastante haserre, sin más. Zergatik haserre. Zergatik 7. Zakit, ba? Hemen ditxatean egunon dio Edita Brokose, Gorkak ere egunon, non dago ire, ze jatorra? Ez, Edita Brokosek egun on galdera ikurra. Egiten du, ez dauka oso argi egun hona den, eta ados nago editarekin. Nik ere ez daki... Guk ere ez daukagu oso garbiak kaso Edita. Ez daukagu oso garbi, ez. Bai. Egun hona dena da ez. Gorkak dio, non dago eire, ze jatorra, ba, eire Gorka erreportaje bat osatzen dabil, Donostian, zehazki non, badakit zehazki zertan, baina leku fisikoa, zehaztasun gehiago ezin dizazuketeman. Aparkaleku batean. Ez, aparkaleku batean aparkatzeko komeriak zituen, hori beste kontua da. Bihar kontatuko digu. Eirek azkenean gaur non aparkatu duen, ze parkineko aldapekin, enbragearekin eta giratzearekin, ba nonbait korapilatzen zaizkio gauzak. Nire maite duta, asteburu bikaina dio Gorkak. Deskonektatu indeit itxasotik paseon, Zumaian pixkat parranda txikila tabernan, gomendagarria bai pintxo jateko, eta parrandarako. Ta atzo zederra, Bertxok Tolosan, tan 3. filan, hori bai, bip. Bai, entzuleok, hau dena Gorkaren asteburua, bai, 3 pertsonek egingo luketena, berak egun berean egin du. Inigo nahi ez zutenean, joango naiz postal kolekzionistakin zuekin. Bale, Gorka, Durango kontzertura gonbidapena egingo dizu. Durango kazokan joko dugu hautsenean, Gorka. Han, abenduaren 5 nahi baduzu, hurbildu eta antxe gongo gara. Eta gaur jai dauka, Gorkak, ze suertia zuria, Gorka, guk ez, gu hementxe gabiltza lanean. Zine zure maite duta June Romatet Ibarguren? Nire maite duta da, nik banekien aipatu nun bezala beste bakuntza bat egin behar zidatela. Eta egia da orain arte ez nekiela oso ondo nondik jo, banekielako hankak indartu behar nituela ebakuntza baino lehen gerora ere pixka bat bintzat erresteko lanan ere buruari ere. Eta beti pasa izan zaidana izan da, nola belaunak bina ematen zidaten, kirola egiten saiatzen nintzen horiek indartzeko, baina ez nekin ez oso ondo nondik jo, bina ematen zidatenan, segituan gelditu iten nintzela. Eta nire maite duta da, eman hartu nun erabakia duela hilabete eta zertxo bait rehabilitazio zentro batera joateko, eta egia da bertatik ateratzen nahi zela oso pozik, ze beti sentitzen dut
esfortzu handia egiten dutela, bukatzen dut oso nekatuta, baina minik sentitu gabe, eta maite ditut horrelako zentroak benetan prestatuta daudenean, eta kontuan hartzen dutenean pertsona bakoitzaren egoera, hori ondo prestatzeko, bai beraien lana hori da, baina behintzat ikustea ondo ateratzen direla gauzak eta gustora ateratzen naizela, maite dut hori. Goiuri ez zarandia eta zure maite dut azin da? Nire maite dut da, amets egiteko gaitasuna. Gauetan lo hartzen duzunean, zure gorputza deskantsatzen ari da, etzan da zaude, bueno, orokorrean ez, etzan da zaude, goxo zaude, eta zure garunak ze gaitasun daukan, asmatutako lekuetara eramateko zure burua, bapatean, ez da gita, azaroaren irua da, eta zu zaude bapatean, ez dakit, Egipton, egan egiten, zaldi batekin izketan, eta hiru ume alboan dituzula, ez dakit. Edo zer gauza asmatzeko gai da, zure garuna, eta maite dut gaitasun hori edukitzea. Gero egia da, batzuetan, ametsak ez direla politiak izaten, batzuetan beldurgarriak izan daitezkela, batzuetan sortzen dutela ezin egona, eta niri hori gertatu zait gaur. Gaur amestu dut, ni negoela. Euskal Herriko herri batean, eta lanera joan behar nuela, ez nuela autorik, eta enitzela gai herri hortatik ateratzeko. Egiten nituen saiakerak bata bestaren atzetik, baina ez nintzen inoiz ateratzen herri hortatik. Hau da, ateratzen ari nintzela zirudienean, bapatean, berriro herriaren erdigunean negoen. Beste kale bat hartu, eta berriro herriaren erdigunean. Halako batean, emakume batek bere autoan hartzen ninduen, eta herriaren kanpoaldeko markesina autobus geltoki batera eramaten ninduen, eta ez zegoen gero autobusik Donostiara joateko, gero Donostitik nik Tolosara etortzeko, eta han negoen ni herri hontan ataskatuta behin eta berriz, eta oso gaizki pasa dut. Eta esnatu nahi zenean, sekulako lasaitua hartu dut, ikusiz etzela egia, etzela benetan gertatzen ari zen zerbait, baina hala ere, nola maite dut eza izan ziteken hori, eta gero bronka herrieta egiten didazue, beti maite dut ezak ekartzagatik, pentsatut huelta eman eta maite dut gisa ekarriko nola, hau maite dut, ametxe egiteko gaitasuna egitzea, eske iruditzen zait oso magikoa eta pixkat logikatik at dagoela, ez? Zure gorputza dago, begiak itxita dauzkazu, ez zara mugitzen, baina zure garuna ari da pelikula bat egiten. Eta ze gaitasuna pelikulak egiteko, Gero jartzen zara ordenagailu baten aurrean, gidoi bat idazteko, Eta hitz egiten duzu, ametxetan? Bai. Hori badakizu. Eta askotan gertatzen zait, korrika hasten naizela, eta naizela inora iristen. Hau da, egongo banitzu ezela soka batekin lotuta, pareta bati, eta orduan korrika... Ez dut esaten ametxoan barruan hitz egitea, Ametxetan egon, eta gero pertsonan hitz egiten egotea. Eske nola bakarrik bizi nahi zen, ez dakit. Ekarraxi egiten. Gaizki pasatzen nahi zenean eta gordetzen detenean, ekarraxika botatzet gauetan. Bai, eta arazotxo bada. Baina hitz egiten dut. Eta batzutan konversazio eman izan didate. Ni lo eta bestea ez da. Eta konversazio horri koherentziaz jarraipena ematen diozu. Ze gauzak. Nire ikaskide batek oso gaztetxoak ginen, eta udaleku batzuetan antxeak eunden logela batean, uste dut zesto antzela, egongo ginen 50 aur logela batean. Eta sekolo, eta baten nire ikaskide bat hasi zen buiaka. Ez! Prestitx berriro ez! Ama txapapotea kontuz! Eta denak esnatu ginen, eta, klaro, 2003 edo 2001 edo 2003 ez nahiz oso ondo gogoratzen Prestitx eta Galiziako ondamendia noiz gertatu zen. 2001 edo 2003 olako zerbait zen.
urte hartan zen, eta gu antxe oso gaztetxoak ginen, eta 10 urte egin gabe oraindik, eta begira, nire ikaskidatek esnatu gintuen gauean, ez dakit, zientzialari ero bat izango balitz bezala, munduari abixatuz, ondamendi natural bat zetorrela, ez, txapapote gehiago ez! Eta elkartzen garenean beti gogoratzen diogu. It's on and on. She good to me. She good to me. Eta hemen daukagu, gaur maite duta kontatziaz libratuko zela uste zuen emakumea. Satorzulo, antzegoen Josune Perez de Mendizabal, Fernández de Garaialde, egunon. Egunon. Lotxarra. Nik pentsatzen nuen, gaur igual pixkat beranduago sartzen banaiz, konektatzen banaiz pixkat beranduago, igual salto ingo dut, ez dakate zer prestatuta, baina ez harrapatu nahi zu, eta zer esango izuen nik, zein da nere maite duta astelen arraro honetan, eta, arrarua edo ez, ni lonago, beste behin. Kontua da, 3 egun luze izan ditu dela jai, pentsatuko duzue, zubia egon da, eta baten batek, sorte hori ere izan du, baina egia da, urrian zehar, asteburutan lanean egotea tokatu zaidala, eta orduan, osteguna ailegatu zenean, dana itxita, dana prest, eta 3 egun aurretik, momentu baten pixkat, esan nuen, ai ama, 3 egun jai, eta zer egingot? Inongo planifikazio hori gabe, nola gabiltzan beti nik deitzen diot salto de baias, ez? Egun batean gauza bat, hurrengoan beste bat, gure lanbide hauetan, batean gehatzen zara batzuekin, ensaioa duzulako, beste batzutan daukazu aurkezpen bat, beste batzutan ordenagailu lana, beste batzutan instituzioekin, holan. Eta 3 egun jarraian, eta nire maite duta izan da asko gozatu dudala, denetarik egin dudala, egon naizela nahiko aktiboz batzutan ere, eta hori ez da txarra, badakit, sofak harrapatzen zaitu, eta hortxe gehatzen zara 3 egun estilo koman bezala egongo bazina, baina, ere ondo dago, hori deskantzatzia ere bada. Baina, gozatu dudala asko, eta 3 egun iruditu zaidala abuztu osoa balitz bezala, oporraldia. Eta hori, hori izan dela nire maite duta, beste ritmo batean bizi izan ditu dela 3 egun horiek. Ez da izan, asteburua esan bezala, orain arte urriko guztiak izan ditut okupatuta, eta karo, asteburua geratu zaiz, arratsalde batean, eolako zerbait, ez? Grazia egiten dit, askotan Instagramen eta bideoak ikusten ditudanean ostiraletan. Ostirala da, ze ondo, eta nik esan dut, baten batek egingo du lan ere bai asteburutan, ez da? Beti maten du olako kolektibidade horretan, asteburua ze ondo jai, guztiek ez dute izango, eta nien aske jatuko, nik lan egiten badut, hori da ona, baina diot, beste batzuk igual, kamareroak diela, edo auskalo, ere ondo dagoela, baina hori ere aguantatu beharrekoak ere badira, Orduan, hori, 3 eguneko zubia edo asteburu luzea, eta hori, bai egin dut, mendia, begira, Gorbeia aldera igo gara familian, anekdota desente egia esan. Gero, bizikleta ere egin dut, eta paseitoak eta olako gauzak, eta leku berriak ere deskubritu beraz, nire maite duta hori, asko gozatu dudala. Nekatuta nago hori egia da, azkenean kilometroak eta indarra ere holan fisikoa eskatu dit, baina oso pozik. Ez zait antzematen aurpegian, baina arima daukat polit-polita. Goizeko 10:31 minutu, nik maite dut eta bixi kontatu beharko dut. Tira, asteburuan Toledo eta Madrid inguruan ibili gara, kontzertu batzuk eskintzen, eta esan denetari gertatu zaigu, ostegunean genuen kontzertua Toledon, baina asteazken arratsaldean udalak kontzertu horren baimena ukatzen zuela jakinarazi zion, jo behar genuen antolatzaileari, arkeretzuen ondo egi ulertzen, normalean horrelakoak egiten dituelako, eta askotan silenzio administratibo delakoarekin ere, erantzun gabe ere, kontzertuak aurrera egiten dutelako. Ez dugu nahi pentsatu
gauza hori gertatu denik, baina jakin ere badakigu, kultura departamentua Voxen esku dagoela Toledoko udaletxean, eta tira, ez direla euskal talde asko, Toledora jotzera animatzen direnak, beraz, nor daki zer gertatu den hor, baina tira, administrazioaren email hola, hotz hauetan, baimena ukatu zutela, eta abitu ginen osteguran hemendik pixkatan gora. Baina, bueno, joan gara, guztia konpontzen, ostiraren azkenean kontzertua eskintzeko aukera izan genuen, Toledoko beste herri batean, eta han ere dena prest zegoela, eta kontzertu hasi berritan, Ander Zubillaga jotzen ari zela, ekaitza iritsi zen bapatean, eta ikaragarrizkoa bota zuen, antxe, zai, ibili bari izan duen nuen, kotxera heltzeare zinezkoa zelako, ura txonkatiaren gainetik geratzen zitzeigulako, eta, bueno, falduetan txibili ginen zai, argindarra bibider joan zen, kontzertuetan zehar, bueno, denetari gertatu zen, azkenean larun baten ere Madrilen aritu ginen, Madrilen arazorik ezkenuen izan, baina, bueno, asteburu ederra izan da, asko ikasteko ematen duen horietakoa, eta batez ere maite dute, euri jasaren ostean kontzertu hori berriro hasteko energiarik ezken nuenean, behintzat taldekide batzuk, kontzertu hori berriro martxan jartzeko energia eta bultzada bai izan zuten Julen eta Eneritz, eta egia esan aitortu beharra dago batzutan horrelakoetan norbaitek bultzatzen ezpadu eta norbaitek ezpadu esaten, venga, montatuko den momentu baten, berandu hasiko gara, baina hemen jendea zai dago ikusteko, eta naiz eta pixkate kolpatuta egon, ze azkenean kontzertu bat bertan bera utzi dizute, bestea ekaitzak utzi du bertan bera, joko dugu, eta jo genuen, eta egia esan, kontzertu berezi izan zen, eta eskertzekoa da, horrelakoetan norbaitek bultzada indar hori eukitzea. Furgonetan kontatu dugun txiste txar, eta egin ditugun parren inguruan, akaso beste egun batean hitz egingo dut. Eta maite dut, gaur goizean agertu zaidan publikazio bat, eta da, xolako basoetan, Indian, elefante familia bat siesta egiten, hartxaldeko eguzkipean, lasai, eta elefantito txiki bat, antxe helduen inguruan barruan sartuta, pixkan ikuste hola erdi babesean, baina denak ziplolo, buau, ze pakia behar duen egon leku honetan, elefante familia batek, elefante kume batekin, siesta egiteko, bai oso polita, hori ere nire maite dut da. Dio Gorkak, baita audio txarra, Gorka Santestebani furgonetatik postal kolekzionistok audio bat biali genion Madrildik bueltan ginela, eta nunbait manos libresa da konektauta zegoen eta ez zuen ezer ulertzen. Ez da gizte kontatzen genuen Gorka, baino tontakeriak izan ziren, beraz. Egon lasai, bizitzak aurrera darrai. 10:24 minutu Josune Belez de Mendizabalekin txiribueltaka jarri behar dugu. Josune, gaur ere hortxe daukazu prest zentrifugadora. Bai, eta gainera, beitu, aipatu duenean Goiurik bere maite duta, ametxekin lotuta, eta zelako gaitasuna ere ametxek edo gure buruek daukatena gero pelikulak sortzeko, fantasia horren baitan, kokatuko dut nire lehendabiziko gaia, gaur txiribueltako lehendabiziko gaia, benga, hau eto egiten duzuen Josune, bai, animo, eskerrik asko, bakarrik ez egiten nahi naiz, edo ez dakit, bueno, berdin dio. Kontua da, hemen Gasteizen gaur abiatuko dugula arteetan dagoen fantasia horren inguruko bigarren edizioa izena duena, eta behitu zelako, txiribuelta ez zelako desordenarekin nahi nezen kontatzen, Tartalo ekitaldia, horrela ditzen da, eta hemen antolatzaileek zer ematen diote garrantzia, fantasiaz beteriko arte horiek guztiei. Eta guztiei esaten dudanean da, astebete osoa daukagula hemen Gasteizen, 4 to 10 erakusketak, zinema, musika, dantza, liburu aurkezpenak, antzerkia, denetarik egongo da, fantasiazkoaren bigarren astea arteetan, horrela du izena Tartalo edizionek, eta hiriko 8 toki ezberdinetan izango du egoitza. Gimilazen, Montermoson, Artium Museoan, Bibat Museoan, Jesus Guridi Kontserbatorioan, Euskal Herriko Unibertsitatean, hemen Arabako kampusean Letren Fakultatean, eta orain 11 aldera abiatuko da, inauguratuko dute Artium Museoan izango da, inaugurazioa, eta esan bezala denetarik izango du, hizlari famatu asko, eta diot famatu,
famatua dielako, baina nik neuk ez ditut asko ezagutzen, olako kanpoko izenak dira, eta ona etorriko dira, hainbat gauzei buruz hitz egitera, direla posterrak, direla zine fantastikoa, por cierto, Donostian dagoen zine fantastiko edizio horretatik asko etorriko dira ona, eta besteak beste, izlarien artean nola ez, etxekoa eta aldi berean nazioartekoa den Paul Urquijo izango da. Orduan, Gasteiz izango dugu tope-topera, eta gaurko ekitaldien artean, ze benetan gonbidatzen zaituztet, Tartalo Gasteiz dioen web horrian sartzera, bertan, nahi nuen pixkat egitarau oso horretatik zerbait ekarri, baina oso gutxi, lagin txiki bat ekarri dut, ze benetan esaten dizuet denetarik dagoela. Eta gaur arratsaldean, eta begira honek, atentzioa egin dit, ze nik enuen ezagutzen ez behintzat izen honekin, egongo da Montermoson kulturrunean, 6:30 doainik, Filandon literarioa. Zuek ezagutzen duzu hau, hitz hau? Nik ez. Naiten zaizue? Nik bai, Belgikan, Bruselan, liburu dendakate bat dagoelako Filandon izena duena, eta uste dut zer ikusia duela kontatu behar duzunarekin. Pentsatzen dut. Begira, nik pixkat kuskusiatu dut Goiuri eta bertan azaltzen du hor Tartalo Gasteiz web horri horretan, esaten du hau nahiko ohikoa edo tradiziozkoa dela Leon eta Asturiasen, nik hemen uste dut ere ahoskotasuna oso tradiziozkoa dugula, eta pixkat etxeko inguru horretan, ez? Egiten den zerbait da. Zer da? Esan bezala kontatzea, kontakizuna, ipuinak, anekdotak igual ere izan daitezke, eta da batetik kontatzea, ahoskotasun horretatik, baina bestetik ere bai ez pentsa hau egiten zela bata besteari entzuten eta geldi eserita, ez, igual emakumeak ari ziren garai horretaz ari naiz, oso atzera igual hori da, josten edo etxeko jardunak egiten eta gizonak ere bai, eta bitartean txor baitz egiten eta kontakizunak eta ipuinak eta ulertu dudanagatik gaur arratsaldeko 6:30 Montermoson sarrera librea den Filandoi literario honetan, improvisaziotik ere asko egongo da. Beraz, niri kuriositatea piztu zait eta kaso pasako naiz. Ez dakit improvisazioak esan nahi duen ara gerturatzen den edonork aukera daukala historia horretan sartzeko eta historiari segida emateko edo ez, edo egongo diraia pertsona zehatz batzuk bertan hori egiten. Eta ez dakit ez ote den egongo Bernardo Atxaga. Por cierto, Bernardo Atxaga iaz jaso zuen fantasiazkoaren bigarren astea arteetan, bigarrena ez, lehenengo edizioko saria. Eta aurten saria beste norbaiti emango diote, Zeini eta Igor Yebrari. Hau Tartalo saria du izena, eta berak fantasiaren testu inguru horretan, aritu delako ere bai, edo azkenean arteetan dana da pixkat fantasia, ezta? Fantasia, desioa, beste iruditegi batzuetara eramaten gaituzten arteak dira gehienak, beraz aurten Tartalo saria Igor Yebrarentzat izango da. June, ikusi duzu azaroaren 7 egitarauean zein den webgunean ikusten ari naiz, bai. Egitaraueko protagonista? Inigoak ez dakit ezagutzen duen egia esan, baina bai, protagonista oso garrantzitsu. Ez dakit, egia esan... Bere belarretako ditut. Igual zuek hitz egin diazue berataz, baina ez dut... Baina, interes gutxi. Nik kuriositatea, jota nago haber zer. Harry Potter hori da, entzulei esan barko diogu, hemen ikusten ari gara estremi bitartez, baina bai, dago Harry Potterren arrazkitxo bat dago, eta egia esan txantxa bat daukagu hemen bigarren kafean, ze June bereziki zalea da, ni ere nahiko zalea naiz, eta inogok ez ditu sekula ikusi pelikulak bide batez, gaurko egunez. Ez da nik ere. Lehenengo pelikula, Josun ezuk ere ez dituzu ikusi. Ez, harrapatu ninduen nahiko eskortuan ikusteet, edo bueno, nagusi. Los Gooniesek Josune harrapatu. Ni naiz de los Goonies, total, bai. Ni naiz de los Goonies, nahi den, duela... Zuetzara de los Goonies. Duela batzuk hemen... Baina zuk harrapatu los Goonies gerora nahi izan duzulako, baina ez harrapatu garaiak, berez? Bale, berdin zait, baina naiz de los Goonies. June da nahi duena, zabe? Bai, da... Nik esan behar dut, kartela... Goiuri bezala, Elvisen garaitan ja Elvis entzuten zuela. Noski.
Noski. Barkatu. Suspicious mind. Zer esan nahi duzu horrekin? Zarela oso pertsona extemporaneoa. Hori da, atemporala naiz. Bai, denboraren koordenatik atz bizi dena. Bueno, Bai, bai. Bai, ni Kopernikoren garaikidea, Nina Simonena, bai, eta Rosaliarena, bai. Tra. Ja, Zez denbora zeharkatze Kopernikarra zure bizidea, Bai. Ete guau. Ezagit gauza politiak edo gauza itxusiak esaten ari zaren, ez zait oso argi geratzen ari. Baina, ados, hitz egin dezala Josunek, asko Txetxe, baina junek hitz egin bartuen da eten Ni indiogu. esatera ni joan, tartaloko kartela begiratzen egon naizela, ze iruditu zait oso polita. Osa ez dakit, atentzioa ditu dite kartelak, eta lehen erakutsi dugu bideoz jarritzen gaitu zuen entzat, baina oso polita. bai, dira, nola deskribatuko genuke June, nik ere ikusi dut lehen, eta, bueno, kolorez nahiko bizia, dia marrazkitxoak, ez da? Bai, diamarrazkiak pelikula ezberdinetakoak eta pertsonaia ezberdinenak, baina ez daukate agian, aurpegia ez daukate, baina nabari da ze pelikuletako jendea den edo ze pertsonai diren. Bai, oso adierazgarria dira, bai, hor Gollum ere ikusten dut. Baten bat igual nik ez dute, Darth Vader, baina adibidez, baten bat ere, Dracula eta justo koroa daukana, erregina itxurarekin, hori zein da? Zuek Ni bat hori behin nago, ezakit. Nik hori ez dut harrapatzen, ez dakit. Erregina... Dauka koroa, eta ematen ile du. luzea beltza, nor, Goiuri barkatu? Ez, inauteritako zerbait iruditu zait niri kolore horiekin, baina egia esan... Neri hasieran Egiptora eramano, baina egia da gero ez. Ezakit. Bai, eta eskuan dauka ikurra, ez? Bai. Ikur simboloa edo. Bai. Baina beste guztiak identifikatuta, eta emakume itxura duen bakarra, ez dakigu Bueno, erdiko hori zer da? Erdikoa da, nik uste, hori da tartaloren logoa. Bai. Tartalorena ematen du arranoa esango nukenik, hankak antzemate dizkiot, baina, bai da pixka tarrarua, ez da, gurutze antzeko zerbait, bai, hori da euren logoa. Bai, hori kuriositatea daukat. Ea urrengorako ekartzen duan, nondik atea duten hori, zeneri beste iruditegi batera eraman nau. Eta hor utziko dut. Ez dakit gustatu zaidan edo ez. Izan dut hor beste zerbait. Ez dakit. Bale, pues, hori da kontatzeko neukana, tartalo aste honetan egongo direlako gauza asko, ni harrapatu nau pixka hori zubitik bueltan, eta esan dut, ama, zenbat gauza orduan, berriro egin beharko dut agenda, ze gauza pilo bat dauz. Eta honekin lotuta, nahi dut, hauen neukan prest, nik beti egiten dut autobombo, ikusentzule, bai, batzuk ikusten dute, baina, entzulea gehienak, esango dute, neska honek beti esaten du bere gauzaren bat edo beste, pues bai. Eta kontatuko izuet, eta Goiurik eman dit pista, behitxu zelako, ala, venga, txas, kapora nere errua. Esan duzunean, ametsak, eta hau da, horretarako da txiribuelta, ametsak, nik ekarri zuet fantasia, zuk esan duzu, batzutan ere bai, pelikulak sartze ditugula buruan, eta hori gozada bada, nire ere bitu, nik ametsak ez ditut gogoratzen, normalean. Gaiztuak dienean, bai. Gogortua, baina, hola, kieto parau, esenaz mugitu, pasada bat. Baina gero onak ez ditut gogoratzen. Eta noizbait zerbait ona amestu badut eta gogoratzen badut, da pasada. Gero urrengo gunean nahi dut berriro ohera sartu eta esan benga, nire buruak beste filme bat egin dezan. Hori gozada bada, nahi hori daukat. Pelikulaz ari garela, esan behar dizuet, zoriontasuna handiz, ostegun honetan, Izaskun Arrue kulturgunean, estreinatuko dela, duela ja 2 urte, egin genuen film labur bat, nortzuk eta, Aitor Vinagret, protagonista moduan, Nine Uberarekin, kamera aurrean, gure lehenengo aldiare elkarrekin eta esperintzari gabe, Ainhoa Imaz egonda komunikazioan eta produkzioan, eta Beñat Fontanedak egin ditu bideoak, editatu eta grabazioa. Orduan, duela 2 urte zergatik tardatu dugu beste, Izaskun Arrue itxita gondelako, irabazi genuen lehiaketa bat, topara baizenekoa, datorren asteburu honetan ere berriro egingo dena, oso interesgarria da, baldin eta zarete Arabako artistak,
kontuan hartu, ze bertaratzen zarete, ideiaren bat baldin badokazue kontatzen duzue bertan, eta beste, hau pixkat sortu nahi duena da sarea, baina horretaz aparte, egun horretatik aurrera, igual egin daitezke talde ezberdinak, edo konpainiak, edo proiektuak elkarbanatu, eta gero proiekturen batek edo bik, usteot, irabazle suertatzen baldin badira, eskuratzen dute diru pixka bat, eta aurrera doa proiektua. Eta horren ondorioa da, gaur, ostegunean Gasteizen ikusiko dugun filmetako bat, Aitor Binagretek eta Biok horre gure arpegiak erakutsiko ditugu pantaila handian, eta niri ilusio egiten dit, sekulan ez naz agertu olakoetan, eta doako sarrera da. Eta holaxe, hori izango da gure pelikula, ostegunean, jendea datorren. Eta gainera, guk proposatu genuen, begira, zuek eta artearekin ere erlazionatua, oien nahi baduzue, mostu nahi duzuenean, porque ni jatzen. Batzutan dakatko, iruditzen zait, nonbaitera llegatu behar naizela, eta nago ziur, ni improvisazio hutxean ari naiz. Venga, gora filandon, gora! Nere ametsa bezala, ezin nuela herri hortatik atera, Josune hizketan hasi da, eta badirudi amaiera duela esaldiak, baina ez du, eta orduan berriro iristen gara erdigunera. Nik, bakizue, txiki-txikitatik, etxera sartzen nintzenean, esaten nuen kaixo, eta orduan nebek esaten ziaten, itzali irratia, horrela, hau esaten ziaten, kaixo esan, eta bazekitelako sartzerakoan etxean hasiko nintzela, bla, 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 bla. Bueno, bitu, azkenan irratian amaitu dut, kasi. Bueno, pues holaxe, guk aurkezten dugun hau, izango dela, inork ez dezala pentsau gidoi baten gainean egindako zerbait da, improvisaziotik egin genuen, eta oso magikoa izan zen ere bai, zelkartu ginen laurok, asteburu batean, landetan, premisa batekin, ideia batekin, eta bakoitzak gainontzekoekin hitz egin gabe, egin genuen pertsonaje bat, eta hori zen grabatu genuena. Eta nahiko txukun atera zen. Eta hori da aurkeztuko duguna. Antzez metraia du proiektuak izena, batetik dagoelako antzerkia, eta bestetik labur metraia, eta biak uztartzen ditu, baina bakizuenez, zinema karau batzu ditu, eta antzerkiak beste batzuk, hoiek elkartu ditugu, eta Ura izeneko filmea aurkeztuko dugu. Da hori improvisazio baten ondorioa, baina nahiko txukun gehatu zitzaigula. Bai. Goizeko 11:00 11 minutu ditugun honetan, Josune Belezen Mendizabalekin txiribueltaren azken kilometroan murgildu behar dugu, Josune, eta uste dut eskakizun badaukazula niretzat, edo horrako zara izan didazu. Bai, nahi dut, behitu, hemen Harry Potter egiten, Harry Potter, Los Goonies, oso belaunaldi ezberdinekoak da, dira hauek, eta hori musikarekin goaz, asmatzen duten gure entzulek zer entzuten ari garen. Haudan astea, euskaltasun ta humorez ondo betea, hau da taldea. Nik ez duen ezagutzen. Nik ere ez dut ezagutzen abesti hau. Atzera egin behar dugu denboran, Atzera, begira, hauek dira Trikitixa kontrairo. Arabar taldea, duela 20 urte edo, ibiltzen zirenak hor romeriaz kontzertuak egiten, eta zergatik ekarri dizuet gaur gogora? Izango direlako berriro, abiatu dira kontzerturen bat edo beste egin dute, eta aintzina folk, Gasteizen egiten den folk jaialdi horren baitan joko dutelako. Hau da, holako beste revival bat, bueltatu dira, eta, nik irakurri nuenean albistea, esan nuen, Trikitixa kontrairo, hor ere nire buruan harakatu nuen, eta bai, asko dantzatu dugu hemen Arabaldetik taldetxo hau, eta aintzina folken egongo dira. Aintzina folk da
Gasteizen hemen ja duela, ez dakit zenbat edizio, 10 bat baino gehiago bai, uste dut 12. dela urtengoa, egiten den diren kontzertuak dira, ja abiatu dira azarotik abendura bitartean, eta abenduaren 29an Jon Maiak itxiko du kontzertu batekin Mendizorrotzan. Beraz, hor ere, ekarriko dizuet, noiz, orain agenda guztia irakurtzen badugu, ja, jakingo zeri heldu. Beraz, gaurko proposamena hori Trikitixa kontrairo egongo dela bertan, eta zuek ezagutarazteko ere balio izan dit kantak. Plazerra Josunez, lehenengo aldiz, entzun dugu bigarren kafearen oinetan, Trikitixa kontrario, eta tira, Amerika aurrera kaso, gehiagotan ere, entzun beharko dugu, utziko zaitugu, arne Gasteiz inguruan egin beharrekoak egiten, asteazkenean pasatxan daukagu, beraz, datorren astean ikusiko dugu berriro elkar, Josune. Hori da, ondo segi, Do asko, Bakarrik, ireputa ondan, bakarrik, beste garagardo bat. Bakarrik, bakarrik bizi nahi, bakarrik, ondan, bakarrik, beste garagardo. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Euskaraz bizi, euskaraz hazi. Euskaraz bizi, euskaraz hazi. Euskolari entzun, Euskal Herrian euskaraz entzun. Nahi dugu hitz eta solas entzun. Indar berrituta gatoz, lan eta bizita hortaragoaz. Bada garaia, noiz baitezagun gura hori galedo irabar. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak artezanak nahi. Euskal Herrian euskaraz entzun, nahi dugu hitz eta solas entzun. Indar berrituta gatoz, lan eta bizi. Euskal Herrian euskaraz, egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntzara esaidazuen nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz dio Oskorriren kantuak, eta hala diar dugu herritar askok. Gure lana euskaraz egiten edo euskaraz egiteko lanean. Gure aisialdiak euskaraz sustatzen eta egunerokotasunen gure hizkuntzaren alde egin daitekeena egiten. Baina badira batzuk 45 urtez Euskal Herria euskaraz egin dezan lanean dabiltzana. Aipatu bezala 45 urte dira Euskal Herrian euskaraz taldea sortu zenetik, eta gaur egun taldeak aurrera jarraitzen badu, arrazoietako bat bada, helburua oraindik lortzeke dagoela, badela lana egiteko. Elebakartasuna helburu sortutako taldearen urteurrena den honetan gurera gonbidatu nahi izan ditugu haien lanaren berri emateko, baina gaurkotasuna zaritu baino lehen sorrerara joango gara. Eta horregatik gurekin dugu gaur Joseba Alvarez telefonoaren beste aldean.
Egun Joseba. Bai, egun zuei. Bueno, aipatu dut ez, sorreran bertan izan zinela 1979an kokatuko gara. Nola sortzen da taldea hasteko ideia edo ideia hori nondi dator? Bueno, kontuan hartu behar da, urde haietan justu, esan ezagun gaur egun izotzen dugun sistema edo estatus politiko berriaren baitan kokatzen dela Euskal Herriko egoera, beraz, 1978an konstituzioa onartu zen, espainola, eta ondoren sortu ziren, esan ezagun instituzio demokratikoa deitzen diren hauek, eta garai hartan kontratu ginen, frankismoaren azkeneko urtetan herrigintzak euskararen inguruan hartu zuen izugarrizko indar horrek, ikastolen sorrera, eta helduen euskalduntze alfabetatzean sorrera, eta euskalduntza, eta hori guztia, esan ezagun, marko legali gabe indartu zen herri ekimenez, arkitu zen egoera politiko berri baten horrean, un instituzio batzuk sortzen ziren, zirudien euskarari, euskal kulturari nolabiteko aitortzen gozitzaion, baina berehala konturatu ginen, indar politikoak, orduan legeztatu berriak zianak, eta hauteskundetan presentatzeko asmoa zeukatenak, beste gauza batzuei behiratzen alizitzaiela, eta bitartean herri mugimenduan aldetik, egontzala sektore bat bintzat, euskal instituzioien esku utzizun euskararen torkizuna, edo nolabait esan ofizialtasuna eta bar. Ikusi izan behala ez zutela erantzungo, beste lehentasun batzu zeuzkaten momentu hartan, boterearen banaketa, beste gaien lehentasuna eta bar, eta euskarak inolako lehentasunik ez zula ikusirik, elkartu ginean euskaltzale batzuk, eta zen genuen, euskararen aldeko talde bat montatu beharra dago, zebestela sortuko dira instituzio berri hauek eta indar politikoek, ez diote lehentasunik emango euskarari, eta frankismoko azkeneko urtetan nire batzitako guztia galtzeko arriskuan zegoen, eta horrela sortu ginean euskararen euskarazkoek, pixka bat ekintza talde bezala aldarrikatzeko euskararen ofizialtasuna, eta gero ja kanpaina zehatzak egiten, egin genuen komunikabideen inguruan, administrazioen inguruan, hezkuntzan inguruan, kulturgintzan inguruan, hasi ginen lanean, eta arrazoia izan zen, sortzena izan egoera politiko berriok etziolako eusten euskarari behartzitaion lehentasunez. Biziardo hor gertatzen ari dara, Helburu konkretuekin hasi zenuten bidea, eta helburu horiek gutxi gora bera zein ziren, aipatu dut ez, elebakar izate hori edo behintzat euskeraz bizitze hori bazela helburu konkretua. Guk helburu konkretu bezala plantatzen genitun lehenbizi eta behin euskararen ofizialtasuna Euskal Herri osoan lortu bertzala, hori bendik ez da lortu. Komunitatea autonomoan ofizialtasun maila bat lortu da, baina ez da benetako ofizialtasuna ikusten dugu egunero. Nafarroan zonaldeka ez da euskara ofiziala, eta iparraldean oraindik ere hor dago. Ez da orduan, alde batetik, reivindikazio soziolinguistiko eta politiko bezala euskararen ofizialtasuna aldarrikatzen dut, eta segitzen da gaur egun oraindik. Gero ekin genion beste bi kanpainai, bat ETB-ren aldeko kanpainari, orduan ez zegoen Euskal Telebista, Euskal Telebistaren aldeko kanpaina bat egin genuen, kanpaina luze bat izan zen, Euskal Herri osoan, eta sortu zen ETB euskara hutsez sortu zen egia da. Baina denboraren bilakarak erakutsi du, ETB baten ondoren gero ETB bi hiru dala sortu diela, ETB bat genditu da residual bezala, biko edo inguruko ikuslegoarekin, eta beraz idio behar da bezala erantzun, Radio Nazional okupatu genuen Donostian, negatiak ez dutelako euskararik egiten, geroztik euskara batzuk gehiago egin dute, beste batzu gutxiago, eta administrazioan inguruan batez ere ezabaka eta kanpaina hasi genuen, orduan erdien izen guztiak, eta gaztelera zuen, hori bintzat horrea joda, UEMA, Euskal Udalen Mankomunidadea, euskaraz funtzionatzen udaletxena, orduan sortu zen, udal elebakar bezala ere bai, eta hor sortu zen euskal kulturaren batzarra, kulturareko eragundekin. Beraz, gauza batzuk aurrea egin dute, topagunea gero hortik sortu zen, baina, batez ere, hezkuntzan, administrazioan, komunikabideen horiek izan zian ikutu genituen ardatza, baina beti ere, ekintza bidezkoa, gu ez ginen sortu eztabaida teorikoetarako, baizik eta ekintza konkretu eta desobedienten bidaztez, hizkuntzaren problematika planteatzeko eztabaida politikoaren erdian, eta nik uste dut neurri batean bintzat lortu zela alarma hori pistea, euskara zindartu intzan, eta poliki indar politikoek hasi zian euskararen gaia atentzio gehiago jartzen, erregintzan ere zenbait urratxe mantzian, eta borroka ez da inondik ere bukatu, eta gaina azkenek urte hauetan ikusi dugu berriro atzerako arrisku batean gaudela, baina bintzat urte haietan aurrera egiten lortu zen. Joseba, eman zen dituzten aurrera pausoak, baina hori baino lehen Durangon aurkezpena egin behar izan zenuten, ezta? Taldea, egun honetan aurkeztu zenuten Durangon, nolakoa izan zen harrera hori? Egia izan, Durangon lehenagotik ere baztegon hor
Durangoko azoka eta Euskal Kulturalen feria guztia, eta beraz Durango bazoka nolako izen bat. Eta gu lesakan ere bildu ginen, ekartu ginen, eta zen genuen, urratz bat eman beharra zegoela, ekartu ginen haiek lagunak, pentsatzen genuen, kale mobilizazio bitartez rebendikatu behar genuen euskera, eta orduan presentatu behar genuen Euskal Euskera taldea, orduan dokumento bat idatzi izan, azaroaren laueko izena data dakat dokumento famatu hori, horre egiten da irakurketa, izuzten ere, eta Euskara behar garrantzia ematen, eta horri buelta emateko, frankismo garaian erregintzan egintzen apostuarekin segitzea erabakiten zela. Eta beraz Durangora jun, eta Durango egintzen lehenbiziko aurkezpena, eta horre esan zen, sortzeagoaz, gaur arte Euskararen ez da hon, Euskararen aldeko masa mugimendu bat, ordurako ikastolen mugimendua hor zeon, helduen alfabetatzean aeka hor zeon, Euskararen inguruko batzuden bila gauza herri txikitan da horrela, eta hundiagoetan ere bai, baina ez zeon erakunde nazionalik, Euskararen elebitasunaren kontra jokatuko zuena, esan azori trampa bat zala, eta Euskararen ofizialtasuna darrekatuz, baina pixka bat, masa dinamikan eta partio politikoetatik aparte. Eta hori izan zen egin genuen presentazioa, nik uste eta zinan jende batek behiratzen zuen pixka bat arraro, partio politikoetek aparte, eta Euskararen gaian zentratua, eta gero ekintza taldea, eta baina, poliki barrega bieka usten juntzian, eta jendea animatzen juntzan, eta jendeak ikusi zunean, benetan ez zeura gai usten, sartu intzan, batzuk sartu zian erakaskuntzatik, beste batzuk sartu zian administraziotik, beste batzuk kulturgintzatik, eta Euskaraz bihurtu zen pixka bat, Euskararen aldeko errebindikazio talde ekintzaile bat, eta hori izan zen gure aurkezpena. Aipatu duzu, maila nazionalean sortutako taldea izan zela noski, baina hasieran suposatu taldea txikia izango zela eta pixkanaka handitzen joango zela, ez? Nola bizitu zenuten hori? Bai, batzuk hasi ni uste eztabaidak hasi genitula sensazio bera eduki genula toki diferente da, ez? Adibidez, Nafarroan oso garbi zeukaten Nafarroan sensazioekin gaina, ez baskuen zelegerik eta ez zen, eta Nafarroko egoera zantzana, ez horregatik lesaka inguruan, Zaragozan Euskaldunean bazeon jende batek, bixia bat, hausnarketa propio egiten da izan da, horrelako behar baten inguruan, bat ez ere Nafarroko ikuspuntutik abiatuz, ez? Iruñan ere jende hori bazeon, gero batzuk ezaguna birtu dira, Sagrario aleman, eta hori euskaltzaia, eta hori guztia denak Euskararen euskarazten bitzen ginean, eta beste alde batetik, hemen komunidade autonomoan ere, bazeon ere AEK-aren orbitatik, zetorren beste jende importante bat ere, Euskalgintzaren ere mutin, beste alduen Euskalduntzan egon, beste batzuk gentozen, gehiago irakaskuntza mundutik, orduan, sektore diferenteak, toki diferentetan, hausnarketa berara iristen ari ginen, eta horrek eraman gintu, nahi zuten ere, bizi nazional mailan sortzea, eta gero bakoitza bere herria bueltatzea korrika, eta herritik gora aztea, orduan, gero hasi zian herrietako aurkezpenak, eta Donostian berera sortu zen, gero Arrano Beltza elkartea sortu genuen Donostia, gero Iruña sortu zen Zaldiko Maldiko, gero Gasteizen sortu zen besteare bai, orduan poliki, gero Bilbon egon zen, eta junginan osatzen puzle hori, ez? Orduan herri bakoitzak, baina bizi zuen errealitateatik abiatuz, sortu zuen herrigintzarako euskararen presio dinamika, presio sozialaiteko taldea. Eta talde horrek bere funtzioa betezun, talde horrek aurre gintzin indar politikoei, danei, ezkera bertzaretik hasi eta espainolistitaraino, hanen aurrean ere gintzian aldarrikapenak, administrazioen aurre ere bai, okupazioak eta bar, eta orduan poliki, herri zerri, hasi zan, zu hori pizten eta urte batzutan garra horrek indar hartu zuen eta horre egintzen. Goizteko 11 eta 4 minutu ditugu, Joseba Albarezekin ari gara Euskal Herrian Euskaraz taldearen egitasmoaren hastapenetatik, jarraituko du Laister ere, poliki gaur egunera iritsi bitartean, baina eten aldi txiki egingo dugu, gure estudio zentraletara jo eta azken ordukoari erreparatzeko, Oñatza Izpuru, egunon? Egunon bai, egunon entzule guztiak eta egunon zuei ere, eta honekin badu lotura euskararekin lotuta hain zuzen, euskararen kontrako oldaraldiaren aurrean pausoak emateko garaia dela esan baitu Kontseiluak. Oharra kaleratu du iazko azaroaren lauan, Bilbon gogoratuko duzuen nola egintzen euskararen kontrako oldaraldia salatzeko manifestazio jendetsua, urtea pasada eta aurrera pausoak emateko garaia dela uste du Kontseiluak. Gain zuzen, oldarraldiak ez duelako etenik izan, auzitegiek euskararen normalizazioa eta hizkuntza eskubideak gutxiesten jarraitzen dutelako Hego Euskal Herrian, gero eta interpretazio murriztatzaileagoak ere gainera sententzietan kaleratu. Horren aurrean,
Itxaropen izpiak ere badaudela dio, epai euskarafobo bakoitzeko herritarren eta eraginpeko langileen mobilizazioak izan direla, erantzun irmoak euskararen normalizazioaren defentsan eta era berean hainbat aditu eta juristak ere luzatu dutela administrazio publikoko hizkuntza irizpideen paradigma aldatzeko proposamena. Kataluniako zein Galizako ereduak aintzat hartuta, funtzio publikorako sarbidean euskararen ezagutza orokortzeko. Beraz, badela gaur egungo egoera gainditzeko proposamen gauzagarri bat uste dute. Beraz, aurre egiteari utzi eta aurrera egiten hasteko garria dela uste dute, euskararen normalizazio eta bizi berritzea batzeraldi arriskutik ateratzeko ezinbestekoa delako hizkuntza politiketan jauzi sendoak egitea. Hori da gaur, kontseiluak urtebeteko epe hori pasa ondoren egin duen irakurketa. Bi kontu laburrere batetik greba kontuak, garai batean pesa zen eta gaur egun Avanza Gipuzkoa izena duen autobus enpresako beharginak direlako, greban LUGT, LAB eta Aurrera sindikatuek deituta, Bilbo, Donostia, Gasteiz, Debagoiena eta Debabarrenako lineetan 300 pertsona daude greba deituta. Beraz, hori hartu behar baduzue, barreta ziurrenik eskatu behar. Azken aipamena, Osakidetzaren gripearen kontrako txertaketa kanpaina martxan dela edo aurrera duela eta arreta arrisku taldetan jarraitzen badure, gaurtik aurrera edonork har dezakela gripearen kontrako txertoa eta gonbidapena herritar guztiei luzatu diete Osasun Sailetik. Hauxe beraz laguno kontatzeko genuena. Eskerrik asko Begoña Atzaizpuru, eguerdiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratien, baino aurrera goaz gure gonbidatuekin eta gure gonbidatuak oraindik agurtzeko ditugula ere. Entzuleok esan da bezala, 45 urte dire Euskal Herrian euskaraz taldea sortu zenetik eta hemen gabiltza June Romateten bidez eta tira, Euskal Herrian euskaraz taldea osatu duten eta osatzen dutenekin nolabait June 45 urte hauek nolakoak izan diren laburtu edo ulertu nahien. Hori da, eta Josebari pixkat hortik egin nahi nion urrengo galdera, aipatu dituzuen bat lorpen eman zen dituztela edo behintzat hortan eragintzen utela, baina nola ikusten duzue une hartatik honako aldaketa? Suposatzen dut, euskara jakitun kopurua edo igo da, baina hiztun kopuruan aldaketak eman dira? Nik uste gauza asko aldatu diela, gizarte aldatu da, euskaldun prototipoa edo euskaldun personaren eredua ere aldatu da, familiaek ereduak ere aldatu dira, familia mistoak erotan gehiago dira, gizartea aldatzen ari da biadura handian eta euskararen persona ere bai, eta garapena zer esaizek ez teknologia berriak, eta hori guztia. Beraz mundu aldatu da 40 urteetan, esan beharrik, eta nik uste dut ere euskaren borrokare bai. Nik ikusten dena, eta bintzat gukiten dugun azterketaren arabera da, garai batean guk lortu genuen herri presio hori, dinamika sozial hori aktibatzea da, eta horrek presio sozial hori egitea. Movimendu feminista egin du bezala, baina movimendu feminista ez da bertan bera erori, baina euskal gintzaren inguruko presioa poliki presio sozial hori junta atzeraka, eta beraz, instituzioetan zenbait urratxe eman dira, oain da komunidade autonoman da oldarraldi horrek erakusten du, zuzen ere aurre egin degula, oldarraldi hori dago aurre egin degulako, atzein izan edu, oldarraldi hori eta etorriko, beraz, oldarraldia bada ere aurrera egindan seinalearen beste ikuspegi bat, ezta? Beraz, nik uste fallatu duna, edo momentu enten utzunia handia duna, edo hori betetzen saiatu beharko dunuke izango litzateke herri presioaren, herri dinamikarena. Iparraldean adibidez asko segarria, iparraldean hezkuntza problema bat planteatzen denean, ez da egiten batzorde parlamentario bat sortu. Dago parlamentarik, egun batzorde ez da sortzen zeiten da, mobilizaziora jotzen da, ikasleek, gurasoek, irakasleek, bordalera jotzen dira, okupatzen dute unibertsitatea, eskatzen dute unibertsitateko akzeso euskara ziteko eskubidea, mobilizazioa da motorra nahi barin bada iparraldean adibidez euskaren gaiaren inguruan. Edo Nafarroan hainbeste gaien inguruan, bai. Nik uste komunitate autonomoan, egon dala olako instituzioen esku utzi da esku politikaren gaia, eta akordio politikoetan euskara beti atatzen da galtzaile, hori garbi da, batez ere presoekin eta paktatu behar balin bada, badaki guztietan horien prinsipioak hizkuntzaren inguruan, edo UGT bezalako sindikatuekin, eta orduan, delegatu inda instituzioetan, herri presioa jetxitea inda, eta orduan, inizen euskaldun gehiago daude, baina eraberean, euskararen erabilerare blokeatua, edo pixkeaz berako tendentzian dago,
Eta batez ere, oldarraldiaren aurrean, pues, bain dela urte bete gintzen manifestazio handi bat, baina ikusten da ez dela nahikoa, inberda, bigarren bat, hirugarren bat, laugarren bat, mobilizazioetara joberra dago, langile mugimenduak egiten duen bezala, mugimendu feminista egiten duen bezala, mugimendu ekologista egiten duen bezala, mundu guztian, protesta daunean, kaleratzea, berda? Euskaren falta zaio, kalerateako duen erakunde betan, egun ustez hori Euskararen euskaraz da, Euskararen euskarazko etorkizunak, nunbait baldin badoka, intzuten ere, da, mobilizazioa, desobedientzia, ekintza moto egiten. Eta Joseba pixkat bukatze aldera eta gero jarraituko dugu hemen gaur egungo taldean dabiltzanekin. Bai galdetu nahi nizula, belaunaldi aldaketa izan zenuten, eta nola ematen da horrelako talde batean lekuko aldaketa hori, nola sentitu zenuten zuek? Oso zaila, Oso zaila, guk urte asko egin genitun, eta egia da, gazte movimendua ere orteon, baina gazte movimendua ere beste mila lehentasunetan sartatzeon, ze gazteek ere beraien problematika propioa zeuden, eta hor gazte egungo euskarazko gazteek lortu dutena da, hizkuntzaren arazoa ere gazte arazo bihurtzea, eta beraz gaztean ikuspuntutik ere erantzun bat ematea, eta beraz hor egoten da gazte movimenduaren aldeko inkorporazio berri bat, ez? Pozgarria da oso, seguia danak hartuta daude, jubilatuak, alderdi jubilatuak, eta guk eman behar genuna, eman genuen aldan guztiak, gukiten genuen azterketak hor daude, baina egia da gazteak espadin badia sartzen afera honetan, etorkizunik ez dakala, gazterik gabeko horrekak ez dakatzen inolako etorkizunik, eta nik uste euskarazko belaunaldi berria ikusi ditugunean lanean, asko postu gera oso lantzaria daukate horretik, nik animatzen ditut, jendea pistea, kalea teatzea, hori oso gozazaria da, tendentzia soziala da etxean gelitzea, telebistan, TikTok zarean sartu, hori da egungo dinamika, eta zugor kantatzen zuen nintzen, kalea barra dago, jendeari asko gostatzen zaio, jendeak ulertu behar du, mobilizazioik gabe ez da horreka, ez da horrengo, eta ikusi zagun beste burrukak, eta ikasi ezagun antik, ez? Eta transversalidadeak, eta gauza berri asko dago, eta eskerra jende berriak ere ikuspegi berria ditun, da, egin genuen bidaiaren parte bat, eta hori lekukoa pasa diegu, eta lagunduko diegu, baina beraiek hartu ezatela iniziatiba. Joseba, eskerrik asko, haiekin jarraituko du orain aurrera, eskerrik asko guztia azaltzatik. Vale, eskerrik zuei. Eta, orain aipatu bezala, ez da, gaur lanean diarduen taldearekin arituko gara orain tarte batez, beraz, ongi etorri egun hemen entzuten aritu zarete, Intzagurtxaga Loidi eta Sugoi Etxarri Zabaleta. Egunon. Josebak aipatutakoa suposatzen dut entzuna izango duzuela behin baino gehiagotan, baina nola sortarazten dizue pentsatzeak duela 45 urte sortutako talde batek oraindik zuek bertan diardu zuela lanean. Taldean iraupenak bai adieraztegula, oraindik beharra badaola. Eta hori zoritxarrez guretzako politena eta gustukoena izango litzake, Euskal Herrian euskaraz existitu beharrik ez egotia. Beraz, alde hortatik, behar hori gaur egun ere egotia, ez da ona, baina, beste alde batetik, gaur egun talde hori geota indartxo egotia, geota komunitate sendogu eukitzia, baita ere da garrantzitsua, herri hontan kontzientzia, euskarakiko kontzientzia hori badaola, badaunan adierazle. Eta gero ardura, ez? Osea, 45 urte ditun eragile baten batzordean edo pixkat uneroko tasunan hor pixkat dinamizazioan eta ibiltzak, emateko kriston ardura. Erronkak, aipatu ditu batzuk eta baitu kriston erronkak, eta egia da euskalgintza oso zabala dela, ja gaur egun, ez? Dimentsio handiago hartu duela, eta Euskal Herrian euskaraz da, talde horietako bat, baina, bai badula, ez? Badugula ardura historiko bat baita hor. Jungo naiz pixkat zuen hasieretara. Nola izan zenuten lehen aldiz Euskal Herrian euskaraz taldearen berri? Gogoan dezue? Euskal Herrian euskarazek antolatutako gauza desberdinak nik uste txikitatik izan detela hoien berri. Parte hartu ziurrenik batzordean sartu arte, ez konkretuki igual ekintza edo mobilizazio konkretun batian, baina nik bestela ez. Eta sare sozialak tabla ez, Twitterretik eta nire bat hortik. Eta gero, gogoratzen naizela, 2008 batean egin zen manifestazio nazionala hor Durangon, hor, igual izango zen ere lehenengo ekintza, edo lehenengo ekimena EH-ek antolatutakoa, nik uste
Eta batzordean emandako lehen pausoak nola bizitu zenituzten? Hortik hasten zarete mobilizatzen EHR-en inguruan eta nola dira lehen pausoak? Bai, hor pixkat, pandemia garaian barne hausnarketa bat intzan, barne prozesu bat EHN baitan, ikuste zalako, testu inguru berrira egokitzeko beharra, eta baita ere belaunaldi berriak EHR-a sartzeko eta indar berritzeko behar bat garai hartan oso ahultzeon eragilea. Eta barne prozesu hortatikan, belaunaldi aldaketaz gain, oinarri ideologiko berri bat osatu zen, non lehenengo aldiz eragile independentista gisa aitortu zuen bere burua Euskal Herrian euskarazek, beharrezkotzat jota independentzia Euskal Herri euskalduna eraikitzeko. Eta gero beste aldaketa garrantzitsua antolaketa eredua izan zen, sare egitura bat eman nahi izan zitzaion, komunitate egitura bat, eta beraz, batez ere militantzia eredua aldatu zelako, eta baita ere parte hartzaileei edo euskaltzalei beste modu batean militatzeko aukera hori eskaintzeko. Bai, eta hor sartu ginen, pixkat, ia zerotik edo ez, ez ginen ibilbiderik euskal algintzan bere hortan, igual gure herrietan eta baina ez nazio mailako euskal algintzan, eta batzordea guztiz berritu zuten, lekuko aldaketa on bat eman zuten, nik uste, ez? Eta taldea guztiz berritu garren, bai hartu zutela denbora bat, ia urte bete transmisio hori egiteko eta lekuko aldaketa hori egiteko. Eta orduan, alde hortatik oso eskertuta, ze, askotan gertatzen ez dena, ez? Lekuko aldaketa on bat itea, hori lortu zuten, aurreko batzordekoek, eta bai, utzi zigutela kriston erronka, ez, zela pixkat Euskal Herrian euskaraz berrasmatzea, eta oraindik hortan gabiltza, ez, pixkat fase berri hontan, hori, mezu berriak, egiteko modu berriak, egituratzeko eredu berri hortan Euskal Herrian euskarazin sare hori edo komunitate hori eraikitzeko ardura, eta pixkat hortan gabiltza orain. Lan egiteko modu berriek ala ere, aipatu dintzak, ezta? Egoera edo arazo zahar bati eragin behar dio, esan nahi dut, oraindik bada euskararen aldeko borroka handia egiteko. Zein da gaur egun, ze irakurketa egiten duzu gaur egungo egoeraren inguruan? Alde batetik aipatzen da asko ez, oldarraldiaren kontua, baina esan beharra da oldarraldia ez dela auzi berri bat berez, ez? Lehenagotik ere zapalduta geundela eta urte pila daramatzagu hor bizirauteko eta aurrera egiteko eta ez bakarri bizirauteko, baizik eta Euskal Herria euskaldun bat, ez? Eta osasun beteko egoera bat lortzeko borrokatzen. Egia da orain berritasuna edo dela, geneuzkan arazo guztiei edo batu zaiola, olatu erreakzionario horren kontestuan ulertzen dugun fenomeno bat dela ja onartutzat edo ja lortutzat geneuzkan gauza batzuk zalantzan jartzen ari direla eta atzera pausak plantatzen ari direla, ez? Estatuen partetik eta horren eragile bezala badaude alderdia, sindikatuak eta hori bai ikusten dugula eta oldarraldi horren aurrean gertatzen ari da baita ere koldarraldi bat, ez? Dela epaitegietatik eta barrez, etortzen zaigun hori ez etortzeko, askotan alderdi euskaltzaleek eta eragile euskaltzaleek joera dutela agian, horren aurrean esateko, ez dugu inkomodatu nahi, ez dugu gatazka sortu nahi, eta ez ditugu baterako lanpostuak euskara eskakizunarekin adibidez, ez? Baina holako mila adibidez dauzkagu. Orduan, guk esaten duguna da, oldarraldiaren eta koldarraldiaren aurrean behar duguna da, arroaldia, ez? Eta pixkat hor kokatzen gara gu. Eta, egia da, suposatzen dut herri ibiltzeak, herri ibiltzen zarete zuek ere ikusten zaituztegu hainbat txokotan, emango dizuela ere, tokian tokiko arazoen berri, izango direla herri batzuko beto daudenak eta beste batzuko kerrago, nola ikusten duzu Euskal Herria gaur egun mobilizatzen hasteko? Galdera potoloa.
Bueno, guk bai ikuste deula, adibidez, nazio ikuspegiai dagokionez badaula ahultze bat, eta hori gure aurka egiteun indar bada. Azken finean, hori, zatiketa administratibo hori barneratuta dakau, egoera oso desberdina da leku bakoitzean, baina guztitan euskeraz bizitzeko aukerikan ez dago. Beraz, mobilizazio hori indartzeko oso garrantzitsua iruditzen zaigu kontzientziazio lana egitea eta herritarren kontzientzia horiek piztia. Hori ere, justu larun batean Gasteizen izan ginen, eta han komentatzen denun, tokian toki egin beharreko gauzak oso desberdina dira, kontzientzia horiek pizteko batzutan tekla konkretu batek funtzionatzen du eta bestetan ez. Orduan, hori, tokian toki asmatu berreko kontuak dira. Bai, eta gero beste erronka, horrekin lotuta, erronka handi badugu Euskal Herriko kolektibo, talde eta eragile desberdinen arteko saretzea eta elkar ezagutza eta hori bultzatzen, ez? Eta aurten martxan jarriko dugu proiektu bat, oraindik ez dugu aurkeztu, baina pixkat gaztetatik hasiko gara eta saretze hori eta elkar ezagutze hortatik, ez? Azkenen herri oso euskaldun baten dagoen euskaldunak pentsatzen du, hau ongi doala, salbatuta dagoela. Ez da konturatzen, ez da ere nondik ari zaizkigunez, globalizazioak eta erdarak sartzen ez, paian pantailetan gerozta denbora gehiago pasatzen dugu, eta hori askotan ez da kontutan hartzen errealitatearen parte bezala, baina gerozta presenteago dago gure bizitzetan, herririk euskaldunenean ere ez, eta hor aurretan eta ikusten dira kezkatzeko sintomak edo, eta bestalde batetik daude herri ezain euskaldunak edo, eta hor ez gara konturatzen euskaraz bizitza posible dela, ez? Eta orduan pixkat errealitate desberdin horiek ezagutu behar ditugu, nazio kontzientzia hartu behar dugu, eta guztia usare bat, eta euskararen gorputza, ez? Naizta leku desberdinetan egon, baina bat bera dela, ez? Eta arnasgunetan gertatzen denak eragiten diola inguruari, eta inguruan gertatzen denak arnasgunei horren kontzientzia hartu behar da, eta hori bada gure erronketako bat baita. Erronka guzti horien aurrean aipatu duzu ez da arrotzearen inguruan aritu zarete udan batez ere, nola joan da arrotze astea eta, arrotze inguruko lan guzti hori? Bai, arrotze astean helburua pixkat izan zen tokian tokiko borroka horiek sustatzea, lehen aipatu duen bezala testu inguruta egokituz eta bilatuz herri bakoitzean euskaltzale horiek aktibatzea. Beste neurri batean baita ere saretzia, euskaltzaleak saretzia, elkarren berri izatea, borroka desberdinak piztean, borroka desberdin horiek azkenian indarra emateigu baita ere, ikusteko badaola jende gehiago baita ere kezkatuta neuskan egoerarekin, eta baita ere zerbait egiteko prest. Eta gero, pixkat lehen aipatu dugu oldarraldi hori euskaren aurkako erasotzaile horiek, eta arrotze aste hortan helburua izan zen baita ere, erasotzaile horiek seinalatzea, zapalkuntza hau ez dela ausazkoa, hor sortzaile batzu daude, euskararen aurkari batzuk, biziraupen hori edo berreuskalduntze hori oztopatzen dutenak, eta beraz, pixkat hortikan sustatutako ekintza izan zen arrotze astea. Bai, eta gero hortaz aparte, azkenen bai badaudela egitura batzuk, badaude hizkuntza politika batzuk, baino kriston mugak dituzte, eta uste dugu, beharrezkoa dela euskaldunok eta euskaltzaleok saretzea, aktibatzea, antolatzea eta borrokatzea. Ze borrokari gabe, Josebak esan du lehen, borrokari gabe, kaleko motorrori gabe ez da aurrera egingo, ez? Azkenean instituzioek bere logiketara eramaten gaituzte eta hor estankatzeko arriskua handia dago, ez? Eta gero bai berreskuratu nahi genuela, ez? Arrotze hortan, ez? Nolabait, helburu handi horiek lortzeko ditugula gogoraztea, ez? Euskal Herri euskalduna, benetan euskaraz biziko garen Euskal Herri hori posible dela, lortu dezakegula, eta hori pixkat berriz sinista eta berriz gogoratzea hori, ez? Eta hori Euskararen Errepublikaren bidetik izango dela, independentzia berrezkoa dugula helburu hori lortzeko.
Eta borroka hain garrantzitsua den une honetan, bai deialdia egin duzuela, ez da, abenduaren 7an Durangon egingo den mobilizaziora. Bai, eta hori pixka kokatu dugu baita ere, oldarraldi hau, oldarraldi honen kontestuan, eta oldarraldia ez bakarrik ulertuta txampiñoi bat bezala, ez? Euskarari gertatzen ari zaion zerbait bezala, baizik eta mundu mailan edo behintzat mendebalde hontan, ez? Europan, Estatu Batuetan eta bar, ultraeskuinaren gorakadaren kontestuan, ez? Dela eskubide ardatz desberdinetan, ez? Eskubideetan aurrera egite fase bat egon zen, eta orain ari dira horren aurrean atzerakadak planteatzen, ez? Langile eskubideen inguruan, emakumeen eskubideen inguruan, LGTB komunitateen eskubideen aurka, ez? Pixkat, eta euskaldunok ere bizitzen dugula olatu erreakzionario horren horren parte den eraso bat, ez? Eta pixkat hor kokatzen ari gara, eta salatzen baita ere, olatu horri men egiten diotenak, edo olatu hori bultzatzutenak ari dela olatu zabal hori bultzatzen. Orduan horren aurrean, uste dugu euskaldunok mobilizatu behar garela, kaleak hartu behar ditugula, kontzientzia hartu behar dugula zein den gure egoera, eta hori, argi eta garbi plantatu behar dugula euskaraz bizitzeko ditugun zailtasun guztien aurrean, ezin dugula erdizkako, ez, irtenbide partzialekin edo konformatu, baizik eta, bilatu behar dugula gure osasun beteko egoera dela independentziaren bidetik lortuko duguna. Sugoi, Intza, mila esker hau guztia onak hartzeagatik, 45 izan dira, ez dakit, beste 45 izateko gai izango garen edo agian bidean euskarazek, bere lana amaitutzat eman beharko duen lorpen. Eskerrik asko, hona etortzeagatik berri ere. Eskerrik asko zuei. Aurrera egingo dugu segituan, baina June gauza batetaz konturatu naiz, 45 urtetan gauza asko aldatuko ziren euskararen egoeran, baina Euskal Herrian euskara sortu zutenak apunteak axota eta kuadernoz egiten zituzten, eta 45 urte beranduago, eta pixka bat teknologiaren generazioetan jaio direnek ere, boligrafo eta kuadernoa darabiltela. Bai, egia da, nik ere horrela jarraitzet. Nola zan, gu sortu ginen enbor beretik, ez? Agaxe da biltza. Ez, behiatu jazu? Parrezari nintzen axota hitza erabili duzulako. Guri, ikastolan txikitan beti axota hitzen ziguten. Gero... Desagertu da? Bai, desagertu da. Eluiarrak deuseztatu da axota? Euskaltzainak dagoeneko ez du onartzen axota. Ara! Tartetxo bat hartuko dugu abestiaren atzetik eta segituan entzuleok zuekin izango gara, esan da bezala puri-purian diren telesail eta pelikulen gomendioak egiteko. Geratu hemen, naiz irratian. Naiz irratiko 50 Euskal musikan berriena. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. Baina baita klasikoenak ere.
noski, nazioarteko klasikoak ere bai. Gozatu nagusiki gure musikaz. Baina baita nazioartekoaz ere. Gozatu musikaz. Gozatu naiz irratiko 50 Servilleta bat lau korazio. Servilleta bat lau korazio. Spotifyen naiz irratiko 50 playlista. Atsegin dut eman, partekatu lagunekin eta gozatu. Hau afizio edo ofizio saioa dugu, eta nondikan eratorri zaizun bilo-bila proiektua, hau da txikitatik, abeltzaintza proiektu bat da. Bai, hau ez da etortzen txikitan izan nuen idei batetik, edo amets batetik, ez da hasierako gaztarotik, bai egin dituela nekazaritza ikasketak, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, baina bertan ez digute horrelako bide aukerarik erakusten, eta gehiago zentratua dago batez ere industria agroalimentarioan batez ere. Joan nintzen Belgikara, bertan ezagutu nuen animalietologia, asko gustatu ditzaidan, nahiko argi ikusten nuen niri animalien kontuak erakartzen indutela, eta bizitzaren bueltak Nafarroara itzuli eta irakaskuntzan hasi nintzen, 6 urtez. Hori bili naiz, baina beti lehen sektorea erakargarri egiten zitzaidan, beti hori arantzatxo hori hor barnean, eta orain dela iparralde nengoenean ezagutu nuen Moher Aungora hazkuntza bat ezagutu nuen, eta oso ekoizpen polita iruditu zitzaidan, animaliak ere asko erakarri ninduten. Iparralden mugitu nintzen giroan laborantza giroa zen, eta ikusten nuen nola hemen ez da oso ohikoa gazteak familian etxetik jaso ez baldin badute etxaldea, ez da oso ohikoa instalatzea laborantzan edo aktibitate bat hastea, aldiz hor askoz ere ohikoagoa da. Zure ahuntzen antzera burugogorra zarela orduan. Bai, nik uste baietz, esan daitekela bai. Ofizio eta afizio, naiz irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. You're getting yourself well for me. Eguerdiko 11:33 minutu, oraindik entzuleren bat egunon gaztiak esaten dabil, eta Junek einit keinua, a ber, ez dira orduak. Egunon gaztiak. Baina indiok herri uzten diogu. Bai. Bai, lanean dabil. Bai, gaina buru belarriz, uste dut gainera bakarrik dagoela orain, ez? Bai, bakarrik dago. Bai. Animo indiok. A ber bizitan pasatzen gen. Eta bide batez gurera agurtuko dugu, Imanol González Gurrutxaga, esan barron aspaldiko, ze aurreko astelenan ez zinen gurean. Aforretan izan zinen, eta beraz, hori da, aspaldiko. Entzuleentzat aspaldiko. Guk Imanol ikusten dugu, bezalare egunero, baina... Zezaiune? Neretzat ere. Bai. Egunon. Falta mota zu, Imanol? Ez du nartuko. Ez du nartuko, erantzuna baino pixka bai. Eski, gauza bat, hemen, zurekin sartu dien bakoitzan ni defendatu zaitut? Bueno... a ber... Bueno, es que gaur Imanolek itxusiak indizkit, paso. Ez zaitu bat falta mota. Zein diozu, Imanol? De hecho, zureta zaztu nintzen esateko operatu iten hotela, así que... Egia, bai, esan zenun hemen estudioan, aurreko astean komentatu zenun, operatu ingo zituztela. Bai, iratita denazkin, eta zuke. Eta gaur derrepente iritsi naiz, eta berri bat zeon, nik enekina, eta bai, holaxe. Kotxa guazte dramatiko kontatu duen, Imanol. Sí, dramas. Astelenak beti dramatiko dira, eta huriakin. Bai, falta mota zaitut, Imanol, bai. Ope...
Haze oiotegia. Ja, Abesti. ez, nahiko goxo. Goxo? A ber, bai, falta mota zaitut. Bale, ados. Hora bukatu da. Hori da. Ados. Zer dizuzuk? Zer du neska honek? Ba, jendeakin sartzeko gogu. Bai, liskarrean erosago zegoen. Ez, kontrakoa. Zizatela, baina ez dizut falta mota ez. Nik ez dut esan ez dutela falta mota, ez ez dute utzi ez da erantzuten. Eta ez eman buelta gehiago, amaitu da esaten bai falta mota zaitut oso ondo. Dena pozik? Dena goxo, dena ondo? Oso Entzuleok, azken ordu erdian murgildu gara, azken 24 minututan murgiltzen ari gara, eta tira, bainbat proposamen ere ekarri ditugu, zuei, nolabait, denbora libroiek edo asetzeko. Gero zuek aukeratu zenbat denbora eskaintzen diozuen ikusentzunezkoa konsumitziari, pelikulak, telesaiak, eta bar, baina ez dizuegu esango, egin daiteken gauzik onena denik, ze askotan teleserie batera engantzatzeak denbora asko ere xurgatzen du, baina batzutan pake momentuak ere ematen ditu. Eta Instagramen scrollean ibiltzea baino, seguru hobea dela. Beraz, zuek egin nahi dituzuen autuak, baina guk proposamentxo batzuk egingo dizkizuegu, eta lehena, Imanol González Gurrutxak egingo dizue. Bai, bale, ez uste, ikusi zut behatza nivelen... Uste zuen musikeko barnola. Ez, neon zure trailerraren biatzekotan, Imanol. Nik bain gontan ekarri dizuet Long Legs, dala hankaluzea, euskeraz. Da beldurrezko eta thriller pelikula bat, aurreko astean ikusi nuna zinetan, baino ez dakitzeazki nun ikusaiteken, haitunez behiatzen, baino Estatu batutan Primen aukera daun bezalaxe, hemen guendik ez da iritsi, honea guendik ez da iritsi. Azken baten, pelikula honek kontatzen du thriller baten historian, un protagonista neska gazte bat dan, eta FBI-in lan egiten du, eta dabil ikerketa bat investigatzen. Bertan ikusten ditugu, daudela hildako batzuk agertzen diela beraien etxetan, eta beak badirudi daukala intuizio oso ona, zerbaitegatik, ez dakigu zeatik, baino oso intuiziona dauka eta gai da jakiteko gauza asko bestek ikuste zutena. Bakarrik kasu hontan esango nuke eta bukaera ikuste zutenen ikusiko dezute zeatik esate deten hau, baino ez da aurrekaririk, ez da ikusten beste krimenetan edo beste kasutan intuizio berdina daukan edo ez, baina kasu hontan bintzet bai. Eta kuriosoa da, ze pelikula bea analizatze badezu edo behin pelikula ikusi ondoren gogoratze badezu, azken baten da thriller tipiko bat, non dauden hiltzaile bat atzen, dauden kasu ezberdinak, eta daude, uzten ditu mezu batzuk, eta mezu horietan dauka izen bat, Long Legs izenakin firmatzen duen gutunak uzten ditu. Dena dago enkriptatuta eta guztia, baino egia da, zuzendaritza aldetik, iruditzaetela oso ezberdina eta nahiko gaztea berrizagarri esan edut. Aipatu behar dut baita pelikula hau daola Nicolas Cageek produzituta, eta Long Legsen personaia egiten duna, oker ez banao, da Nicolas Cage bea, baino maskara, prostetiko batzukin, aurpegian zea batzukin. Eta, iruditzaeten marabila bat, tipo honek, iruditzaeten marabila bat, azkeneko urtetan tipo honek ze pelikula babestu ditun, ze pelikulatan parte hartu duen aktore bezala, ze egia esan pelikula oso arraro eta oso berezitan parte hartu du. Eta hori irutzait oitako bat, gidoia pixka tipikoa da narren, irutzait zuzendaritza aldetik dala marabilloso, eta momentu baten eukin un jumpscare bat, eukin un susto bat, kasi, inoz eukin un jumpscare bat. Joder, a ber, baino. Bakarra izan zinen aretoan edo orokortua izan zen? Orokortua izan zen, susto hori. Bai. Ez dakit, momentu hortan, hain zentratuta neon, momentu hortan iruditu zaiten Long Legs nere barrua sartu zala. Inoz euki ez deten reakzio bat eukinun, ze bapaten azaldu zen, eta enun espero. Eta baita esan barrauket, pelikula honek erabiltzen ditu la plano general asko, eta normalen plano generalak erabiltzen die zuri pentsarazteko norbait daola bereatzen, edo gerturatu behar dela, edo zerbait gertatu behar dela. Orduan zaude denbora guztien, pelikula guztien zehar, zerbait gertatuko dela, edo etorriko dela fuera kanpoietatik, eta agertzen denean da tenso. Nicolas Cage azken aldian persegitzen ari zait, jarraitzen ari zait. Bai? Bai, ez tegizatik denbora guztien Nicolas Cage agertzen da nire bizitzan. Ja. Egia da nik aurreko pelikula komendatu nuna izan zala Dream Scenario, eta baita hor Nicolas Cage agertzen. Nicolas Cage agertzen, bale. Eta justu
amets hori eukizula, osea, pelikulak hitz egiten ametsari buruz, eta Nicolas Cage agertzen zala amets guztietan, orduan igual zuri hori aizu gertatzen baita. Baliteke. Pelikula barrua sartu zaitela. Gomendatu nizuen, ez dakit ikusteko aukera eukizuen, ez dut uste, baina... Ez, hainbeste gauza gomendatzen ditugu, ezin dugula dena... Bueno, Long Legs da oso berezia, eta nahi bentze gustatu izaten. Esan marrauket baita zinetik atera nintzenen, jende gehienak, helduak ez, baina, bueno, 50 orako jendea gehienak, aipatu zula oso pelikula berezia zala, baina euntzan komentario batek esan zuna, asko gustatu izetela esan zula, oso berezia, oso arraroa, baina badazpada deno gelditu gea bukaeraino. Orduan. Egia da. Pelikula batek izan behar duelako oso deserosoa. Deserosoa da momentu askotan. Edo oso txarra zinetik ateratzeko, ez? Bai. Baina da ez dakit, bazekiten edo ez, baina da, pelikula berez, beldurrezko pelikula bada, eta igual ez zuten espero, o ez zuten trailerrik ikusi edo zer, ni banekin berezia izango zala, eta beldurrezko goren puntu batzuk baita aukiko zitula, baina bai. Nik, esaten dizut, ez dudala ikusiko. Oso beldurtia naizelako, egia da estetokoki oso interesgarria iruditu zaidala, bai, argia eta iluna eta argazki aldetik oso plano interesgarriak, baina hain kakatia naiz. Nire bai, ausartzen. Nire normalen, enaiz oso beldurrezko ikustekoa, ze azkar izutzen naiz, baino hau behintzet berezia irutu zaiten, eta ez dakit, igual baita entretenitu nintzen, hori bai, samarrauket, behatzak denbora guztin belarritan euskela. Bano, atzak. Oso, no? Ba hortxe, Longless proposamena, Imanolen lehen proposamen hori, eta Junior Romateti bargurene konta dizaguna zartakarren. Nik lehenengo esan behar dut, Imanoli kasa egin nion, eta ikusi nula kasa en Flames, lehen aipatu diot, eta nik ere gomendatzen dut, gustatu zitadan asko. Baina nire gomendioa, jake hainbestetan esaten dizuten, iraganera juten naizela, orain zinetan dagoen pelikula tekarri dut, atzo ikusi berria, The Wild Robot edo Robot Salvaje izena duena, eta animaziozkoa da pixkat nire estilotik joan naiz. The Wild Robotek kontatzen diguna da, badagoela gizarte bat aurreratua dagoena eta sortzen dituzte robotak laguntzeko etxeetan. Robot hauei misio bat ematen diezun momentuan edo tarea bat ematen diezun momentuan hori bete arte ez dira gelditzen eta haien bidea jarraitzen dute. Kontua da, badagoela robotoiek eramaten ari ziren momentu batean edo ekaitz bat eta robot batzuk naufragatu egiten dute. Eta horietatik bat, 7-4 de Roth, edo Roth izena jartzen dioten robota, irla batean agertzen da. Eta irla horretan bakarrik daude animaliak. Eta orduan, ikasi behar du pixkanaka adaptatzen naturara. Erabat gomendagarria da pelikula, hasieran ematen dizulako, ez dakit nola deitu dago oso galduta, robot bat da, orduan, beretzat dena da analizia eta gauzak horrela dira eta horrela egiten dira, eta bera dago diseinatuta milaka hizkuntzetan ikasteko, baina bere inguruan daudenak animaliak dira. Orduan, hasieran ikusiko duguna izango da nola itxaroten duen eta prozesatzen duen, inguruan duen habitat guztia animaliekin kontaktuan jartzen saiatzeko. Eta ulertzen du eta kontatzen diguna da pixka bat nola naturan bertan dauden gora bera guztiak eta pixkat hor sartzen da. Asko gustatu zait pelikula alde batetik, ez daukalako, naiz animaziozkoa izan, ez daukalako beldurrik esateko hemen daude animali batzuk dienak presak eta besteak ehiztariak. Eta realitatea horrela da, eta behin baina gehiagotan ikusten duzu animalia bat beste bat jaten, nola harrapatzen duen beste batek beste bat, esango nuke gainera animalia baten burua ere eskutan izaten duela nola beste batek izatu duen eta burua bakarrik gelditu den. Orduan badauka errealitatetik alde hori eta pixkat kontatuko diguna izango da nola berak bere tarea edo bihurtzen dena den antzara baten zaintza, nola eman behar dion jaten, ikasi behar duen igeri egiten, ikasi behar duen egan, eta robot honek ez daki ez horren inguruan. Orduan, oso interesgarria da, animazio aldetik zoragarria da, musika ere zoragarria da, eta ni egon nintzen, ordu eta 40 edo irauten ditu, eta egon nintzen engantzatuta pelikula guztia, behin baino gehiagotan negarrez, ze ez da bukaeran negarra egiteko pelikula, ez, bidean ere behin baino gehiagotan egiten duzu negarra,
Eta, bueno, pixkata aipatzearren, Rozena hotxa egiten du Lupita Nyong'ok, Pedro Pascalek egiten du azeri baten, bueno, bigarren protagonistaren edo, ahotsa, Catherine O'Harak egiten du, ez dakit nola dien euskeraz, Zarigüeia, nola da euskeraz? Wow, bueno, Zarigüeia. Bai, hor harrapatu baitu hor dago uste dut, Zarigüeia denok. ama bat dela zoragarria, bere haurtxoekin, eta hor ere ikusten da... Zarigüeia. Zarigüeia. Bai, ala segartzen du. Bada, ama bat, claro, zarigüeiak dituzte milaka ume. Eta da, zoragarria pertsonaia gutxitan ateratzen da baina oso ona da. Kit Connorrek dauka antzaratxoaren ahotsa eta horrela. Orduan ba... Zarigüeia da, Maite Bidarte gure lankidearen hitz favorito. Bai. Kaixo, zarigüellos! Perdón, zarigüelli! Bai. Mendiken musu bat maiteri, Zarigüeia, ondo? Igual entuten nengo da, igual ez. Lanarekin behar da, eta zegit. Bueno, gero entzungo du bestela. Entzungo du bestela, gero. Ba, hortxe, proposamena, The Wild Robot. Zineetan egon da orain. Kriston itxura polita dauka. Bai, Bueno, oso polita. polita. Negar pixkat egingo dara bai. Bai, eske negarra egiten dezu. Hasieran nik ja negarra egin nun. Horre hasiera aldean, bai. Eta gero bukaeran ere, negar malkotan eta beste lagun batekin hitz egiten justo larun batean ikusi denan eta santzian, zenbat negar egin nuen. Baina eske gaina erdian, bukaeran, hasieran bertin du noiz. Orduan, ba hori, ikusteko. Zinetan dago oraintxo bertan. The Wild Robot, beraz. Furniture Bella's thinking. You ready to leave, Mom? What did she say to you? She said she wanted to stay. And you? Same. Hi, are you all right? I'm fine. I'm just not going with you. Ba, hementxen ere proposamena, 3 egun barru ez, 4 egun barru ostegunean estrenatuko da Filminen, plataformei dagokienez, baina Donostiako zinemaldian ere egon zen pelikula. Niklas Larssonen lana, nolabait zuzendari suediarraren kutsu hori ere baduena. Lehen Imanolek esan dit zera ikusterakoan trailerra pixkate frikada edo burua estandarazten dizun pelikularen itxura duela. Bai, itxura hori dauka eta itxura horri nolabait erantzuna ematen dio. Kritikek oso pelikula ontzat eman dute, sariak ere eskuratu ditu. Aipatu dute Donostiako zinemaldian egon zela, baina Donostiako zinemaldian egotitik aratago jaialdi bide luzea ere egin du. Bueno, pelikula oso ez da egite argudio edo gai oinarrizko batetik abiatzen da, badabiltza altzari denda batean, gainera oso Ikea girokoa den altzari denda batean, eta amak sofa estali batetik bertako lanak kendu, eta hantxe eseritzen da, eta nonbait ez du handik mugitu nahi. Eta horra hasten dira, anai arreba ezberdinak, Iwan McGregorrek gorpuzten duen David, eta bere anaiak, Grududek, eta ama nolabait lehen etxera eraman eta indarrez, eta pixkat batzuk ere, Davidek ere sentitzen du, igual, amaren portaera horri, beste aintzatespen bat eman bartzaiola, ez? Igual, psikosiaren seinal edo izan daitekela ama sofa horretan etzaterakoan hartzen ari den jarrera. Eta nolabait pelikulan murgiltzen da familiaren, korapilo guztien analisi batzutan beharrezko horietan, baina nolabait esan daiteke familia honetan hobea zuketela ez murgiltzea, korapilloak deskorapilatzea asko kostatzen ari zaielako eta bihurtzen da oso pelikula esan da bezala satelital edo frikia. Interpretazio oso honeko pelikula da, bertan Iwan McGregor, milaka pelikula egonka edo dozenaka pelikula dituen aktorea, eta Ellen Burstyn bere ibilbidearen azken kilometroetan esango dugu, Requiem for a Dream pelikulan ezagutu genuen, baina hortik lehenago Bogdanovichen azken filma, edo The Last, zait ingelesez nola den, The Last Fiction, The Last... The Last Film, ez da egin nola itzuli, nola zen jatorrizko izena, eta tira, beraie die pixkat protagonista nagusiak, ez Ellen Burstyn eta Iwan McGregor gorpuzten dituzten ama semeak. Eta tira, pelikulak nolabait estreinekoa egingo du gurean filmin plataformari esker, eta bertan ikusi izango da, ostiraletik aurrera, beraz, zinemaldian ikusi etzen dutenok, edo joan den urteko zinemaldian ikusi etzen dutenok, zera,
zuzendari berriak sailean egontzen pelikula izan zelako, orain ikusteko aukera izango duzuen, nolabait filmin plataformari esker. Eta hortxe, pixkat fantasian, tragedian, eta era berean momentu batzutan komediatik ere duen pelikula suediarra ikusteko aukera izango zuen. Niklas Larssonen pelikula, esan da bezala, Göteborgen esaterako film nordiko onenaren saria eskuratu zuena, eta horre, maila handiko aktore eta zinema izarrekin, aipatu dugu Ewan McGregor, aipatu dugu Ellen Burstyn, baina ez da egite Rhys Ifans ere badago, Lara Flynn Boyle, maila handiko aktoreak eta interpretazio oso karikatureskoak, pertsonaiak horrelako xeak direlako, baina benetan ondo heldutako pelikula. Hauxe, filminen ikusteko aukera duzuena. Eta ez dakit pelikularen izena esan dizudan? La familia en el divan bezala iritsiko da filminera gazteleraz, baina Mother Coach da jatorrizko bere ingelesezko izena. 9 minutu dauzkagu, gaurko saioa amaitzeko, baina 9 minutu horiek nahikoa izango ote dira, Goiurik bere proposamena defendatzeko. Begira banik, pelikularik ez, nik telesail bat gomendatuko dizuet, Medina estafador de famosos izena duena. Urriaren 18an estreinatu zen, hau da, orain dela gutxi, eta Amazon Primen dago ikusgai. Jorge Ponce da zuzendarietako bat, Jorge Ponce zuetako batzuk ezagutuko duzue, telebistan agertzen delako La Revuelta programan adibidez Broncanorekin, eta da oso proposamen bitxia. Da dokumental bat, da true crime bat, da metadokumental bat, komedia, ez dakit oso ondo nola definitu. Hemen kontua da, badagoela gizon bat, Antonio Medina izena duena, eta azken 20 urteetan famatuei iruzurra egiten egon dena. Berak antza denez, Jorge Ponzeri hauxe gertatu zitzaion, gerturatu zitzaiola gizon bat kalean, eta esan ziola, hombre, Jorge, oroitzen zara, nerekin, Antonio Medina naiz, eta Jorge geratu zela pixka bat, ez dakit nortzaren, eta esan ziola Antonio Medinak. Bai, en el aire programan, duela 10 urte telebistan, ni kamaralaria izan nintzen. Eta Jorgek esan zion, zer moduz? Eta orduan Antoniok esan omen zion, bidean ere alabak istripu bat eduki du, eta gaizki dago, eta diru pixka bat utziko zen idake. Orduan Jorge Ponzek dirua uzten dio. Baina hor, konturatzen da, komentatzen duelako, Espainiako beste umoregile batzuekin, azken 20 urteetan, Espainiako ospetsu askori egin diela iruzurrau Antonio Medina delako honek. Bere modus operandia beti berdina da, eta hemen, empatia eta lotxa sartzen dira jokoan, ze Antonio Medina joaten zaio Buenafuenteri, eta esaten dio, hombre, Andreu, ¿qué tal estás? ¿Te acuerdas de mí? Soy Antonio naiz, el terrateko soinu teknikaria. Eta, ze gertatzen da, famatuek, lotxagatik edo, inoiz ez diotela esaten enaiz zurekin oroitzen. Ze, osoikoa da gertatu daiteke, ez? Telebista saio batean, kamaralari asko daude, soinu teknikari, argi teknikari pila bat. Eta Andreu Buenafuente denek gogoratuko dute, baina Andreu Buenafuentek denak gogoratzea zaila da. Zaila da. Eta ez soiek Andreu Buenafuente, agertzen dira Dani Rovira, Berto Bera ere bai, jende asko, Espainiako umoregile asko agertzen dira. Eta, klaro, denek berdina egiten dute. Noski, lotxa puntu horrekin, eta zuek horrituko zareten irekin, baina saio horretan lan egiten zuten 200 pertsonekin naiz gogoratzen. Eta orduan gizon honek, urteak daramatza dirua lortzen horrela, eta historia aldatzen du noiz behinka, batzutan da alabak istripua izan duela. Bestetan da alabari ela diagnostikatu diotela. Bestetan da, dibortziatu egin dela. Beti dago, zerbait eta dirua eskatzen dira. Eta orduan Jorge Ponzek erabakitzen du, ikertu egin bar duela eta harrapatu egin nahi duela Antonio Medina hau egiten. Eta orduan dokumental hau egiten hasten dira. Eta orduan da metadokumentala, ze hau kontatzen duten bitartean, kontatzen dute nola egingo duten dokumental hau. Eta orduan ekoizleak dira dokumentaleko protagonistak baita ere, asko gertatzen da bulego batean, gidoiak idazten ari diren bulegoan,
Beraz, dena da metadokumental bat, hitz egiten ari dira, oraino hau egingo dugu, eta gero hau egingo dugu, eta gero, hau lortzeko, elkarrizketa hau lortzeko, ez tekin hori deituko diogun, eta hori dena erakutsi egiten dute. Normalean, dokumental baten etzenukena erakutsiko dalako, barne prozesua. Orduan da, true crime bat, hemen badago misterio bat benetakoa, eta Antonio hau benetan zein den deskubritu nahi dute, da metatelebista, ze erakusten du dokumental horren atzean dagoena zer den, nola egin behar den, dokumental bat kontatzeko, horrelako kontutxoak, eta da komedia hutsa, ze humoretik egiten dute asko, momentu askotan ez dakizu zer dan egia eta zer dan gezurra, ez dakizu Antonio Medina existitzen den ere, agertzen dira beste pertsonai batzuk, Ana Rosa Quintana bezalakoak, eta hor badago, humorea, eta nik uste dut badagoela kritika pixka bat beste true crime-etara, hau da, batzutan gehiagizko, ez drama eta epika hori bilatze horretan gauzak, batzutan gaizki egiten dira eta horri kritika bat badago. Beraz, bitxia da, arraroa da, agian ez zaizu gustatuko, ze ez da ohiko formatoa, baina ikusi eta esango didazu, Gainera, nik Twitterren irakurri nunagatik, klaro, badago bideo bat momentu batean, famatu pilo bat elkartu dituztenak, bertan parte hartzen dutenak, eta horien artean dago Carolina, niretzat Percebes dena, eta badago Broncano, eta tokiren batean edo bestean jarri dute el documental de Broncano. Eta Broncano agertzen den momentuan, ja dena Broncanoren izenpean egin dela, eta Jorge Pontzek egin du momentu batean koinaren bat hortik, haun nik egindako ez da, baina. Bai, uste dut sartu direla, jokoan humoregi hauek eta promozio egiteko ere horrelako txantxak eta egon direla, baina bai, momentu batean ere Samantha Hudson agertzen da eta bera erabili nahi du Jorge Pontzek Antonio Medinarentzat amu gisa, ez? Kalean, zuri ere egiten dizu, hainbeste famaturi egin die trampa hau, diru asko jaso duela gizon honek horrela, eta klaro, diru kopuruk, ez egitez, kalean harrapatzen zaitu, eta ematen diozu, sakilen daukazuna, eta batzutan dira 20 euro, beste batzutan 50, baina askoz gehiago ere ez, baina 20 urte hau egiten, Antonio Medina pixkanaka... Minutuako itzar nasteko zain. Tira bazken 2 minutuak agurtzen hasiko gara, Imanol González Gurrutxaga, datorren astelenean izango dugu berriz ere elkarrekin aritzeko aukera. Hori da. Junor Romateti Barguren datorren astelener arte. Bai, datorren astelener arte. Bai, ez da? Bai, bi astelen gaitzen zaizkite. Oiuri zeizaran, diazu bihar arte. Ikusiko dugu. Entzuleok zuek ere... Zuek ere, ikusiko dugu, bihar gurean zareten. Sara Mansillaren kantu honekin uzten zaituztegu, lainoen ura bere lan berritik, zerka lanetik, eta datorren asteazkenean gainera gurean izango dugu, Sara Mansilla, hemen gure elkarrezketa akustikoetan, disko hau aletzeko eta zuzenean ere behar bezala defendatzeko. Zaindu asko entzuleok, eta esandakoa, bihar gehiago hementxe bigarren kafean orain informazioaren txanda, Naiz Irratian. Nagoen ura, barnera sartzen uzten badut, agian euriak hasiko ditu berriz, aimaren erdian dauden ore guztiak. Izango naiz berriz, zure aurrean zutik, eguneko minutuako itzar nasteko. Keep calm and bigarren kafea.